Astelena da entzulek, entrenamentu mentala Urko Arozena gaur hemen da gurekin, eta berakin hurrengo minututan nahiko naiz, badakizue, gainera aurreko saioan, maitasun gutun bat idazteko ere aipatu ziun, eta hortik joanen da gaurko aldez aurretik, eskarrik asko ere bai, bere blogen bidez, Urkon blogen bidez, jarraitzen duzuenak, saio hau ikusten duzuenak, jarraitzen duzuenak, Pablo Riri eskarrik asko, Bejon deizula, eta bai, asteagoaz. Urko Arozena, ongi etorri. Hori gertatzen da mikrofonoan, baizo gertatzen den Urko, azalduko dizot, eta zuerire bai entzulek. Kontua da, normalen elkarrizketatu etortzen denen, erdi-erdin jartzen zat, orduan, otxeraz ja, erdiko mikrofon erikitzen diet. Minaztu nola beti, ezkerrekoan jartzen zan aztu iten zait, beraz, azgatzezen berriz. Eta hasiera litzike, Urko Arozena, ongi etorri. Kaixo nahi, izamos. Ongi tazu? Ongi, neburu entzunaz guztua. Bai, ez da? Oain asko zobeki. Badi puntua. Bueno, noski bai. Ongi. Zuzeneko kontuk dio, ok? Ongi torria zuzena, ongi. Gue bizitza ala da, zuzena du gue bizitza. Zuzena da, eta gaine eunekoa, eta segundukoa. Urko Arozena, aurreko saioan, okerrez banaiz, maitasun gutun bat idazteko eskatu zenien entzulerire bai, eta gaur horren inguruna hasiko zinula saioa, ezta? Bai, ala da. Maitasun gutuna, bai. Bai, ez. Ez, kontua zen, 10 minutu hartzia, maitasun gutun bat idazteko norbe buruai. Hola, utzi genuen aurreko saioa, eta indunak gaur ikusiko, ze horrekin zein diteken, zertako balio ezaken horrek. Eta gutun hori idatzi ondoren, etorko lirateke galdera batzuk. Bai. Galdera sentzilu, paper berezi batin idatzi duen, sobrin sartu duen gutuna, ia seioa jarri joan, edo zuzenin santzakan papel reziklatu, doblatu bat hartutan jarri joan 4 mamarratxo. Kontu neukizala, bai bat zein bestia norbea beburua nola zaintzen duen ikusten dela. Norbea beburua nola matia duen ikusten da, bi aukeratan. Izan jeke agur batekin hasiun gutuna, maitasun gutun bat ez da zehazten zer da gutumak, gutun protokolario bat izan bego ez dakit, agian bat ematei okurritu zaio horri moztia eta horri berezi bat kolaj bat tinta ez dakit, baina persona horre beburua ikaragarri matiaik, nola bait, 10 minutu ditan neburua eskeniko jo, eta gaina guztu eguna, eta gaina hau, ikaragarri guztu. Azpimarratu behau, maitasun gutunen inguru nahi gala, baina norberak bere bururi idazten diot maitasun gutuna, hori azpimarratu behar da, Baita oso interesantia, hombre, ariketa nolaen jakinta, pentsatze dut, guan bai hartuko jutela 10 minutu, eta ikusiko guk, ez, bestik ez du ezer ikusi, norbe buruakin. Eta kontu neuki, maitasun gutuna maitza bikaina izan bada, segi hola, eta guztua bagaude, arrazoi gehiago. Eta emaitza ez bada hain bikaina izan, zain du gehiago. Osea, gutune izan dadila, beste aitzaki bat gueburua gehiago zaintzeko. Erki, ongi torri, Hau oso zeuk, hemen ikusten da ikastaro barruan oiten denin, 10 minutu ditan gauza asko ikusten dira, asko. Jendia ez dakina zeidatzi, ze jarko jone buruai. Gertatu ditik ere bai diote, ez baita oso ohikoa, bate ohikoa olako kontu bat ez baitu egiten, norberai maitasun gutun bat idaztea, zure saio baten esate baterako hori planteatzen duzunen batek esan dezagin joa, baina niri gara puru pixkotere ematen dit, edo zidatzi behat, hori lotxa, nik nire bururi idaztea. Nire bururi nola jarriko diot ikeragarri matedot eta zeinen ederra zan, zeinen politia zan, zeinen ona zan, ez da? Zene edote horrek erreparo maten digu eta gainea. Hor bat dugu Zelanda, eta hortako euskaldun izatia bentaja da, lantzeko aukera gehiago da. Dena bentajak? Iguk aukeratu jau, osake. Bai, da. Bai. Erki, hola da, barkamen, maitasun gutunan onurak, geho luzatu jeke, bukaeran ze agur mota jarri jo, hemen, alaren matxe zatut. Ados, baina Urko, karo, nik ez totarik eta hori nesate baterako. Nik nire 10 minutuko gutuneri ekarri izan banu, zuk gutuneri hartzen dozo, eta gero, zuk gero gutuneri interpreta dezakezo. Gutxi gora bera, edo ez? Ez da zuk ikia baizik norberak. Bai da, nik ingo nukena, iu nahi,
Guan imaginatu norbatek bialikela gutu noi. Gustatuko alikeo jasotzea eta esan, joder, pues denbo gehiago eskaini bale ja, edo, ikaragarri gustatu zita, norbea ohartzeko, Bai, ostra. Ados, bai. baina norber hori ohartzeko norbatek pixko bat esan barrio, zirikatu behar da. Hoi nela nau. Ni hortan moldatzen ari. Eta ongi, Oso ongi, bikain. Bakotxa beleko badik. Egie da. Ernez zirikatu egite. Bueno, tira, maitasun gutuna, esan bezala, norberak bere buru idatzi beharrekoa, eta gero, egie da, behin hori pixkot idatzi ondoren, eta, idatzi duzun hori pixkot kostiente izan da, eta bat ematen ondan zirikatzeko balin badozo, segurazkiro hartuko goineke gauze asko. Gauza pila bat eta ez. Bai, eta kontu ez da maitasun gutun perfektu egitea ez, da? Atetzen dena, gu goizin, suposatu goizin da, eta goizin gure buruakin igual ez gaude hain ongi, eta hor momentu hortako maitasun gutuna ez da hain atxegina izango. Eta arratsaldin berriz igual, ongi, no? Eta egun berdina izan jake, eta egun gutun oso ezberdina atera. Eta, bueno, propio hartuko denbora minio alako bat igual ona ina idazten, hemen WhatsAppan ez dakizar, eta aldi beri noi jenta, oi gubaki, ez dakit, osea, da mundu baga, eta ez da perfekzioa, ez da gaizki, kontua da, atetzen bezala atetzen dela, ohartu, ostra, neburua gehiago matien ezake, beti matiatu nezake gehiago, aitzaki bat, gehiago matiatzeko, perfect. Barkamena bihotzean. Bai, bueno, hemen sarrera oso interesante bat ikio, eta, bueno, azkenin da, berez funtsa da ariketa bat, nio aipatzen ju hainbeste gauza, pixkat inguruko guain arte esantako gauza askon laburpen bat zela. Konturatuta, kanpo nik uste dutena nina zela, bai, edo nere egoera emozionala ispiluta zaida, bai, nik epaitzen dutena ikuste dutela, edo ordaindu beharreko prezioa, bai, nerea edo baiarena ikuste dutela, orduan, igual ez doain garbi, persona gaiztua dela. Osea, izan berri nola, gaiztua, ez, lasai. Norat ez zapleteko amaten mau, eman hartu berreko neurriak hartu, boltatzeko, zigortzeko, esateko, hoi da kanpun dona. Nio barruan, ezke nahi zapleteko persona gaiztu horrek. Alorito, zer dakat nik horrik azteko. Zer dela eta erakarri dut nik zapleteko, ze mundu honetan zeba milioi persona hode, zeba milaka milioi, eta nahi eman bertzi. Doi kasualidadia da, ez? Ez to kasualidadek. Ze arraio hain aziken ni neburuakin, zertako gertatu zaigetau, zer dut hemen ikasi berra, barrulan bat eskatzen du. Edo aukera da, ze barrulan atxeko, nik ez duzaten ni ez da, helburu ez da, ezke ni neburuakin gaiztuana, eta horretik jasotzen zapleteko. Ez doi helburua, ez da, edo haren biktima, edo nere biktima izan, ez da, biktima izatetik ate. Zertako gertatu zaidana, eta hortik ikasi. Barkatuta, barkamen eskatuta, eta aurrea tirata. Eta aipatzen du, beste arlo batin sartzen hemen inkontzientia edo doble kuantikun arloan sartzen da, 32 Jean-Pierre Garnier maletek diona. Hoi aurrea gore aipatuko jau, aietzen gatiuken, etzakita aietuko gatiuken, el desdoblamiento del tiempo, tabar, nola 32 gu gauden, hau ja konturatuk daude batzuk, noiz beste batzuk ez onartu. Kontua da, guri iruditzen zaigun hori mino askoz gehiago baga, zertik ez beste jarrera bat hartu. Ostra, agian, hau dena gertatzen da nik zehoze ikasteko. Eta hor, bihotzara jonta, hau, gertatzen den gauza bada. Ikusten dugu zein onartzeko pres gauden, zein ez, edo onartzeko pres gauden, edo ez. Eta hortako da, musika goxion bateo, baldin badak hau nahiek, interesgarriena netza da, ariketa lasai hau ikia. Kandela biztu, eta sinesten duzun horri eskaini tarte hau. Aukera izateagatik, eskerrak emanez. Inguru lasai batean begiak itxita, indar berritxu zatez. Indar berritu ondoren, zure bihotzetik abiatzen den larrosa koloreko argi batek kanpotik inguratzen zaituela eta barrutik betetzen zaituela sentitu, ikusi edo entzun, sartu esperientzian. Gustura. Maitatua eta onartua sentitzen zarenean, zure bihotzera joan zaitez imaginazioan.
zure bihotzean zaude. Bihotzera sartu. Nola sentitzen zara? Maitatua eta onartua sentitzen zara? Bihotzean sartu ezinik gelditu bazara? Irudikatu bihotzak ate bat duela eta bertara sartzeko baimena eskatu. Agian zeure burua barkatzeko beharra izango duzu sartu aurretik. Barkatu eta barkamena eskaini eta baimena daukazula sentitzen baduzu, sartu barura. Barruan zaudela, zure familiakideak, bikoteak, lagunak, eta bar gonbida zenitzake zure bihotzera maitasun giroan, barkamen eta onarpen giroan. Bikotikin hasiko da, bikotia izena jarri, imaginatu andola, nere bihotzin onartua eta matiatua za. Sartzatez, imaginatu sartzen dela eta besarkada bero-beruaz ongitorri ematen jozula. Zebure buruei besarkada fisiko ematea laguntzen bazaitu, eman. Alabak ta semik, banaka-banaka, dakazkinak. Prozedura berdinein. Ne bihotzin onartua eta maitatuk zazte. Sartzatezte. Imaginatu sartzen dila eta besarkada bero-beruaz ongitorri ematen jozula. Zeure buruei besarkada fisiko matik laguntzen bazaitu, eman. Ikusi, sentitu entzun zeinen gustua sartzen din, zeinen gustua onartzen duten zuen maitasuna. Eta ja bihotzan barruan daudenak zeinen gustua eta zeinen harreman polita uten hain hartin. Atia eta amakin banaka, berdina, naiz atia eta ama ez eukiemen fisikoki ez du inporta. Atia jarri, atia, ne bihotzan onartua za. Toki berezioa agazu. Naizunin, ala nahi bazu, sartu, onartua za. Besarkada bat emanta, ikusi, entzun edo sentitu, nola sartzen den barrura, zeinen gustua den gure bihotza. Ama, ongitorria zane bihotzea. Maia zaitut eta maitasuna adierazi nahi zaitut. Onartua za. Besarkada erreman, ikusi zeinen gustua hartzen duen, eta sentitu entzun edo ikusi barrura nola sartzen den. Familikidik banan, lagunak, lankidik, zaunak, bizilaunak, irakaslik, ikaskidik, aspaldian harremanik izan ez dugun garaibateko launak. Ariketa amaitutzat ematen dugunin, maitasunez bete-betia gaudela konturatuko ga. Guk eskaini dugun maitasunak, gugerok bete gatu. Ta noski, ariketan parte hartzea gonbidatu jugun guztiak, maitasunei jaso dute. Hori da, egin beharreko edo, egin beharko ginuken ariketa hori. Ariketa oso interesgarria, gaur planteatu duen bezala, aurrin jarritugun personoidenak, geok gonbidatzeko prestua zuen genuen. Bino gertaitek agian familikidikin edo gabiltzala edo lankidikin alako batin, jarri bat aurrin eta guiateko zego, nik ez du nahi zune bihotzin sartzea, konturatu ingoa. Agian baki, da pixka bat, nik ez du nahi zune bihotzin sartzia, oandik biktima istoian saitzautelako, oandik bentsatautelako zuzala gaiztua. Orduan hor, dakau aukera, beste barkamen prozeso batzu segita, ze ispilu ikusten du, zertut ikasteko, zu nere maixoa zertan za. Ze ikusten du zuregan, ez dutena onartzen eregan. Eta konturatuko pixka lantzen badugu, gure bihotza onartuko dugula, baita maixoka handina ere. Barkamena bihotzean, urrungo atala, barkamenaren ibilaldie. Hau da, frailik iteuten ibilbidea aprobetxatuta, pasiatzen gabiltzala, eskuako lahatzin jarrita,
mindfulness eta erabiltzen ariketa ez, hemen taban eoteko ariketa edo ez da rekurso erabilita, txorkatila dinez bizitzako norantza markatzen duten gorputzatalak, txorkatila mina dugunin ezin dugu, garbi bili ez ga ongi moldatzen, planteatzen dena da hor azaltzen esaldi joi errepikatuz barneratzia, kontu neukita, hanka sartzia ez dakinak jakiteko berden inbertsioa dela. Ez dakigunin gauza bat, jakiteko inberdu saiatu. Saiatzen maga hanka sartuko du. Ez du inor jaiota dena ongiten joni. Beraz, hanka sartzaun? Bai. Hemen hanka sartu hanka, nola jartzen dut zehoi? Bai. Planteamendua da, hau pentsatuaz pasiatu da, bizitzan emandako pauso bakoitza onartzen dut. Maitatzen dut, eta bedeinkatzen dut. Eta hor, etorko zaizkigu, segun gure egoera nolakoa den, hor bueltak gai gala, hau kakainun alako zean, edo ze ongi inun hau, hor asmatu nun. Eta da, gertatza barruko lako dialogoa bezala, non azkenin onarpena gertatuko den. Gure buruan onarpena eta gaina adori hartzena, venga, sartu hanka, azkenin ikasi jenduk. Kostatzen zaik, ikasi jenduk. Orduan, animoa hartzeko bide bat. Barkamenan ibilaldi. Bai. Honekin bukatuko ginuke, okerrez du naiz. Bai. Urko barkamenan atalak, ez da? Bai. Bai? Bai. Hemen, bado bukatzeko zehontan. Bai. Ez da, hasten gaia plazebuk into berta bar hasten osake ez. Barkamenan atalak, horik izanen lieke. Urrungo atal nagusi bat, edo izanen litzekena urko. Bai, da, plazeboa gure alde, 22 punto, bai? 22 jartzen duna espanabiloker. Gure errekurtsoak gure alde. Hori ez. Ni galdunak hemen. Plazeboena beste saio baterako izanen da. Katxi porreta, nik aurratu nahi niman, Arrazoi duku nahi. Gure errekurtso gure alde da horreneko edo hasieren jendugune edo daukeun atala. Bai. Eta, ieba zer denbora maiten digun. Baina lehenik eta behin, gure errekurtsoak gure alde, zer esan nahi dozu honekin, zer esan nahi do honekin? Bai, hau ez da, berez ez da, barkamena ez da olako ezer da, jakin gure eguneroko tasunin badaudela beste atal batzuk ez duna, ez maitasuna, ez barkamena, ez da, guga mentea, gaburua gaztelulak eta nola ingen ezake hoi gure alde jartzen. Bale, ados. Esate baterako, eta adibide modun, ikasgaiek ikasteko, arreta goi mailan eukitzeko. Bai, hau da, kontrol mentaletik metodo silbatik atetakoa, metodo silba iburuz jakin nahi dunak, interneten badu informazio pila bat, eta bestela sofrologia iburuz behitu zala, edo gestio mental, frantzesez, edo mind control inglesez, bide ezberrin askotu. Hemen planteatzen den ariketa da mudra erabiltzeute, 3 atzak elkartuta, atz lodia, erakuslia eta bilotza, eta, oizterran gaine izango litzake, behiak itxik gora behitu, hartu arnasa, ja indar berritu azkar, eta suposatu gaur ikasi berdutela, ez dakit, irratiko, edo ez dakit, jendin aurreko zehose. Indar berritu ondoren da, alako ikasketa, alako gai, alako autore, alako lekzio, alako ez dakizer, nire arreta goi mailan dola erne hongonaz. Ikasiko dut eta barneratuko dut. Hemen esaldia bestera eta esatu bineo, haida propio intentzioa kontua. Nire goi mailan hongonaz, nik alduten guztia jarriko dut, ja nire kontzientetik haratago. Eta egiten dena da, 3 atzan teknika erabiliko dugula jakinazi gorputzai, eta hortako begiak erekiko jut, eta 3 atzan teknika mantenduaz begiak horrerdi neharrez bezala jartzen dila, eskubila denak ezkerrakin ingo lukeze, batzutan apuntatu inberrizaten da horren, oleon. Klase hortan, edo konferentzia hortan, edo kontziertu hortan, oleon. Lortzen dena da, gure garunak duen almena minio, pixka bat gehixio horreotia. Informazioa barruago sartzen da. Bukatu ondoren, oroitzen denak ikasiko teknika da, gaur egon zen alako konferentzia, alako klase, alako autore, alako ez dakizer, etorkizunin berdutenin oroituko 3 atzan teknika erabilita. Pum. Bakitio, ez da berez ezer gehiago, bakarra. Zer da gertatzen dena, etorkizunin azterketan egunin edo jakin nahi dugunin, alako batin
gure ohitura baldin bada, ez dakit, nola zen hoi, ez da tortzen, minio, ja ohitura baldin bagaude, instintiboki baldin badaren meditatzea, edo mudara jartzea, mudara jarri, bai, etorri da. Ze informazioa hor do. Guri gizakiai plantatzen digute, informazioa norbeak sartzen dula zerebrora. Zientzilariak eta aspaldi konturatu dira, gure zerebrun barruan ez dola ezer. Osa da, nola bait, hor baleo bezala eta gukiten dugu tira. Orduan, ez bado hemen, zertako saiatzen hemen sartzen. Bueno, hoi beste programa gugu nahi. Hola, ariketa hoi da. Bai, orduan da, begiak itxi, eta suposatu kontzertu badela, eta kontzertun erne honei dutela, eta igual nekatua jona, eta ez da, nola inezake, indar berritu, gaurko kontzertu neangona nire konzentrazio maksimum. Eta hortako iruatzan teknika erabiliko, begiak gorakatut, eta hortako batetik irura kontatuko dut, begiak ereki, eta iruatzan teknika erabilita, hau gertatuko. Pun, ereki begiak, eta hor konturatuko, eta hoi, ostra. Osa da, gure ustezko gaitasunik amplifikatuko balio dazala. Oso politia, ariketa interesantia. Ikasgaiek ikasteko harreta goi mailan eukitzeko, kontzertu ikasgai, azterketak eman beharreko hitzaldi, harreta eskatzen duen hori guzie mantentzeko edo izateko balio dezak ariketa honek, bai Urko? Bai, eskerrik asko nahi. Hemen gauden guztietan nahi aukeratu dira, bai. Erki, detaila zein da, klasin hola don ikaslik, itxian ez du gehiago, ez du hainbeste ikasi ber. Ez badola klasin, itxian gehiago ikasi ber. Nola baita oitu baudolako informazioan sartu inberda ez. Klasin erne, edo nire gaitasuna bineo, erneago bano, itxian ez dut hainbeste ikasi ber. Hoxe. Hori, entzulek edo bideos jarraitzen duenak esan dezaka. Eta hori konprobatu dozo, diot. Hemen dauden ariketa guztiak denak nikin jut. Eta zure ikasle izate baterako, Urko? Ikasle azkarrak batzuk automatiko egiten dute. Osea, ez hiruatzan teknik da, intentzioa ze. Ez da berez gauza fisikoa da. Hemen planteatzen da, protokolo bat egiten da, placebo bat gehitzen da, anklaje bat, gauza asko daude. Ikasli ongi funtzionatzen duten ikasle bisilak, nio ez inteligentzia berezia dutena, bisilak, ostra, hemen erneo nahi. Nio erneo nahi ez normal. Bada jendia adibidez, nik izautu jendia, igual lehenengo aldia traktorin ibili dena adibidez, inorrek ezer sangabe geho gauez repasatu iten duna egunin traktoriri buruz ikasi duna. Hoi psikologia liburutan jartzeu, nio beak intuitibok idaki. Nik gauez repasatzen bait geho moldatzenak egunez. Beak ikasita, osea, gizakia bada kaskigulako tresnak. Bat jugu. Ohartu eta noski martxan jarri. Ez du zertiko laber, hemen planteatzen erake balio du. Haunik konprobatu egit eta funtzionatzeu. Eta hau induten ikaslik funtzionatu egiten du. Hombre, hemen gauza asko do aipatzeko adibidez, denak pasaga eskolatik, institututik, ez dakiz, gaur egungo gehien abintza karrerakin jugu, musika ikasi du, bai. Noizeak utzi diguten nola ikasi. Bai, hemen, kanpoko informazio nola antolatu, bai, koloreztatu, bai, hau oso politia, aldi hau ongi do, bai, hemen dikan, honea, nola, orduak sartuta, ez, ni bisuala balimana, bisualkingo dut, ni auditibo balimana, zertako haina, irakurrita, ez gelditzen, ni kinestesiko balimanak, ez duten teintzen ez zerre, eta gaina irakaldik ez tegin nola landu, irakaslia bisual aldin bada. Ez badu kontu nukitzen ikaslia kinestesikoa edo sentimenduzkoa dela, osea, frontisa neukita pelota gara botzen. Ez, falta da, baitare, kontu neuki rezeptoriak antolaketa sistema edo kanala zein dakan. Hoi kontu neukitzen ez usaten, irakasli ez. Irakasli baldin badaki, hobe. Nio ikaslik ebau ardura. Ikaslia zei da hainbeste urte bizitza honetan eta ez dela enteratu. Eta dena irakaslien eskutzi, gurasun eskutzi. Tio, dake bas? Ire bizitza ire ardura duk, espabilatu, orruntazkar, orrunta hobe. Irakasli kontu baldin badaka informazio kanala zein den ikasle batzuri erabatea zuzenduko jo beste batzui beste erabatea. Nola ikusten dago, hemen intigunarik eta guztitan aipatzen da, ikusi, entzun edo sentitu. Ninak entzutekua. Nei ikusi izaten dia begiak itxita eta nik pito ikusten. Bada jendia,
Beste ni baiotik azdik eta badaude persona bisuala dinak. Ara izaten baiot, entzun zure gorputza. Hola galditzen jo. Ez, ikusi, haik ikusi behar dute. Eta kinestesikoa dena, ordo, netzat, nere rekursua, irakasle bezala indutena da, niena kinestesikoa. Ez dakit nola landu kinestesikoa den batei. Ni badakit, hemen nola antolatu musikako informazioa ere, bai. Nola sartu arazi horrei ez, eta beak dudak eukitzen juzte, ze ingurun kinestesikoik ez baute, galduak ibiltzen dira. Zer daukina, telefonua hartu, eta lehenostik izautu duten kinestesiko bat izan, itzeintzak honekin, zuek hizkuntza bea itzen jentzute, zuek launduko jozute elkarrei. Nere rekurso hoitu? Nere kasun, Bukatzeko balin badare, gero bukaeran jartzen baitu atalonek ikasgaiak ikasteko harreta goi mailan edukitzeko, beste aukera bat pantailakin ikastea dela. Bai, pantailakin ikastea da, musikako kasua jarko dit, adibidez, egon berrin erabat fizikoki, txistoa joten, tikitaka, entzun iten dugula, ez, entzumena netzat, bikain, musik ikasteko, bikain, badia, ikaslik igual partitura hartuta, errepikatuta, nik jakin bisuala dela, zuzeiz errepikatzen. Errepikatzen dugu auditibuk, zuk denboa altzen, nahiz da? Utzi jotzia, zuzuketzu bertu konpasa hartu, nahi bali mazu hemen antolatuta azterketa edo analisia esaten den hori ez, esaldika antolatuta, eta esaldi bat hartu, eta esaldia ikusi, ez hasi kantatzen, zertako kantatuko ez du balio. Hoi da, pantaila zertan sartzen da, pantaila izango litzake, inberrin, iruatzana da, begiak itxita hor fizikoki hor gaude, ikusi entzun sentitzen dagoena, eta pantailana da, izango litzake begiak itxi eta imaginatu hor gaudela. Imaginatu flauta jotzen egala. Imaginatu nola, kontu neuki flauta irekasun, flauta daka saxofoia jotzen juken, tromboia, hau geldik handakak, ez? Bizkat, bai? Flautan kasun, flauta hemen dakaken bikozko zehau, bi eskudakazkik eta geho mingaina. Orduan da, momentu batzutan eukiko sinkronia bat berduk. Orduan, proposamena zein da, hemen kamera bat mingainea, eta beste bat atzeta. Eta kusi, atzonek duda daka. Duda baldin badaka, minio. Hainak, ena fizikoki da, begiak itxi, eta nere kanala baldin bada auditibua, saiatukona entzuten, atzak nola dauden, bai, muituko jo, baina entzuten, hau ongi do? Notak, betokian daude, dena betokian do, betokian entzuteut. Bai, ongi do, hartu, eta informazio sartzen da, asko sagoneko beste toki batea, etzakin noa joten den. Honea ez, jotzekun nabaitu itena, aibala, ostra! Holako zehose. Pantaila zertan ikusten da, bada, ire burua, ikusi entzun edo sentitu iten dukela, minio fizikoki egin gabe. Egin beharri gabe. Hori da, behin kontatu zinuna, kontatzen zinena behin, pianista bat nola espetxen sartu zuen, eta hor urte batzuk ondoren, gero kontzertu bat emantzun handik aterata, eta ikearezko kontzertu emantzun. Eta denak badakigu instrumentu bat, etxen jotzen ez badozo, orduk sartzen ez baditzozo, edo uste malin badozo, gero errestasun hori galtzen dela. Honek etzun errestasune galdu, igual, metodoa berabilizulako urko? Gutxo gara bera? Bai. Kontua neuki, hau, kiroletik datorren informazioa dela. Osa, da, kirolariak, da, ez dugu ongi ikasi edo, hortan atzatu gaude, jalo zintu, atzatuk. Pentsatzen dugu gauza fiziko kitetikan ongi ongo dela, eta ez baldin mazu iten ez dula funtzionatzen, da ez da hola. Ez da hola, ze hor da, da, dena fizikoa hali dozela, eta denez da fizikoa, ja konturatu ez dela, hor nuzei gauan digan informazio hortan trabatuk. Fizikoki beinin, mentalki lau alditan. Fizikoki behin kusteko, mentalki lau alditan. Hoi, metronomua 20 puntoa. Azkartu, pumba. Zer da gertatzen dena, mentalki ikasita pantailakin, edo hiruatzan teknikakin, edo badaude teknika gehiago, gertatzen da, informazioa askoz sakonago sartzen da, askoz seguridade gehiokin, afinazioa lantzek, da, beste mundu bat. Bueno, tira, urrungo saioan, egun, nola zen? Zoragarria prestatzen. Horrekin jarraituko, gaur betaik ez du ematen urko arozena, urrungo saioa, entzulerire esanen dit apirilen 24 izanen da.
hemendik 15 burun, bitarten, urkon, blogen ere bai sartu eta saiok ikusi eta entzuteaz gain ikusi egin ditazkeztu. Edo Karrapa irratia, torri eta unai bisetatu. Baitare, beste si batzuk jarriko ditugu hemen eta baiztu, nematen igual publikoak inen genezak ez, da? Igual probatu berdiau, eta ariketa zuzen inin. Eta ariketa zuzen inin. Unai. Eta txarra, eta txarra. Eskarrik asko alarezuei, zera Pablo Oriri eskarrik asko. Eskarrik asko, Pablo. Eta zurire bai urko. Sei bizkorren. Berdin, unai, berdin.